aurten, eguraldiekin jokatu inbehar, eta, baina, hala ere, kantuako beti pres gaude, eta ez dut uste igualdik ere mendeatuko gaituenik. Zuen ahotsaz gain, gaurkoan beste laguntzatxo bat ere izango duzu, ez? Dultzain eskolatik edo. Bai, oide bezala, hilero, talde bat, edo, musika laguntzaileak etortzen zaizkigo, eta hoin gontan, dultzaineroak. Zer moduz geratzen dira dultzainak zuen kantuekin? Oso ondo uztartzen dira, Azken finean musikak laguntzen du, eta gero, kalean ere, jakina den bezala, dultzainak ikaragarri alaitzen du. Eta alaitu baita ere kantuan gabiltzan hor. Eta emodik ibiliko zarete, alde zareti zehar? Bai, betiko moduan, hementxe, abitu hemen zera txoko honetatik, tontokoletik, eta zerkausin ere, oizko geralekoa han izate dugu, eta gaur eguraldi honekin, segurazki aterpe bilare ibiliko gea, eta hortarako Berdura plaza oso puntu egokia dugu. Egun lagun espero ditugu, eta ikustean bezala, hemen ointxe bertan ere, gehoz jende gehiago da hurbiltzen.